Egunon! Ni Jon Mar naiz eta gaur erotik eskainiko dizuet. Liburu honen idazlea Antxon Kasagun da, eta bertan agertzen diren marrazkien marrazkilaria Jokin Mitxelena. Liburu honen izenburua ja ematen digu zertxo bat pistatxoren bat zertaz doan jakitzeko. Hori erotik egon bartzarela irakurtzen duzun bitartean pentsatzen ari zarena pentsatzeko. Liburu hau gutxi gora bera ontaz datza. Bertan 12 kontaketa aurkituko ditugu. Igual gure buruetan aurre iritzi sexual bat sortuko duena, baina irakurtzen joan ahala konturatuko garena ez direla ezertarako kontaketa sexualak. Gainera, kontaketa bakoitza 2 marrazkiekin dator. Bat, gure ideia sexuala areagotzeko eta hurrengoa baia gu konturatzeko egiataz, baino ez dizuet kontaketa honen marrazki erakutsiko ze bestela spoiler handi bat izango zen eta ez zenuke irakurriko. Irakurri mesedez! Nire ustez liburu hau oso ona da zure gurasoen artean, lagunen artean, aitona amonen artean pasatzeko, barretxu batzuk botatzeko eta gainera horrela gure gizartean sexua den tabua murrizteko eta apurtzeko. Eta hau izan da dena, mila esker ikustagatik nire bideoa eta hurrengora arte. Agur!